Mahats bilketa amaituta Arabako Errioxan eta Txakolinaren 3 jatorri izenetan. Gorka Izagirreren eskutik, usta nolakoa izan den jakingo dugu. Lehortearen ondorioak arintzeko, Arabako Foru Aldundiak lurraldeko nekazarien artean banatuko dituen diru laguntzen berri izango dugu jarraian. Jakitea elkartean jatetxe txikiak biltzen dira eta tokiko ekoizleak bultzatzea dute helburu. Bi aldeentzat mesedegarria izango den sinergia sortzeko. Kanpezun amaituko dugu. Leire Iparragirrek bere etorkizuna ziurtatzeko 3 negozio zabaldu ditu. Paper denda, ilustrazio tailerra eta turismo etxebizitza. Goizean goiz eguzkia atera da Larrabetzuko Astoreka etxaldean. Haranean laino itsaso ikusgarri bat agerian utziz. Gorka Izagirre txakolindegiaren lursailetako bat da. 40 hektarea mahasti dira guztira eta bertako 3 barietateak ekoizten dituzte. Hondarribi zuri, hondarribi zuri zerratia eta hondarribi beltza. Iñaki Suarez, Bizkaiko txakolinekoa, Bertol Izagirre gerentea eta Jose Ramon Calvo enologoa hondarribi zuri zerratia barietateko mahatsondo hilaretan barrena dabiltza. Gorka Izagirreren txakolin berezietako bat hoiekin egiten da. Urte zaila izan da. Iñakik uztaren emaitza laburbildu digu. Urtea nahiko konplexua eta luzea izan da. Hasi ginen zikloa oso ondo pozik, eguraldi zikoarekin aztesan florazioa eta brotazioa oso ondo, baina gero gogoratzen baduzu ekainan euri asko, euki genuen, sortu zen apurbete txingorra, hotze kriston hotza, eta zikloan abuztuan gogoratzen badugu, egun batzuetan kriston beroa izan zen, ez? Eta gero, mahats bilaketan garaian ikusten duzu guke egon gara egunez egune, egunero gure ekoizleok adi, oso adi, profesionalki adi, eguraldiaren arabera erabakitzea noz azten mahats bilketa. Sektorearen profesionaltasuna gero eta handiagoa da. Kalitate honeko mahatsa biltzea lortu dute eta mahats horrekin ñabardura askoko txakolinak prestatuko dituzte eskualdeka eta lursailka bereizita. Guk espero dugu kantitate arloan nahiko ona izatea, eta bueno, izango da aurten aukera itzel bat dastatzeko arlo eta gune bakoitzeko matizak edo, kostaldeko ardoak, barnealdeko aldoak, eta orduan gure ustez bai mereziko dugu eta usta ona izango da. Gorka Izagirre upategia duela 18 urte sortu zen eta proiektua urtez urte finkatuz joan da. Gorka Izagirren historia orain dela 18 urte hasi zen, eta gure helburua upategi bezala, zan batez be balioan jartzea barietate autoktonoak, bai hondarrabi zuria, hondarrabi zerratia eta hondarrabi beltza. Eta hori kontuan izan da, produktu gama zabal bat egitea, ez? Hasita Gorka Izagirre txakolinetik, gure ardo gaztea dana, eta gero hortik beste elaborazio mota batzuk, eta arlo horretan redefinitzea txakolinaren kontzeptua. Txakolin sorta zabala egiten dute, barne merkatuan merkaturatzeaz gain, munduko herrialde askotara ere esportatzen dutena. Euneko 70 esan genezake Bizkaian saltzen dugula. Marken artean, esan bezala Gorka Izagirre txakolina da gazteena, eta gero beste elaborazioak, Geogetabia, Zura, Ama, Arima, horiek jatetxetara bideratzen ditugu, eta esan bezala euneko 70 Bizkaian saltzen dugu, eta beste euneko 30 erdia gutxi gora bera esportazio merkatuetan, eta bestea Espainiako beste probintziatan. Aurreko urteetan ez bezala, mahats bilketa ez da jarraikoa izaten ari. Eremu bakoitzaren arabera, umotze goraberek eragindako etenaldiak gertatzen ari dira.
badakigu urte zaila izen dela, udaberri euritxu auki gendun, gero ustai aldera bebai egun odeitzu asko, eta gero bustuan beroa, ez? Eta gero, gaineratu behar dugu, txingorregunak euki dugu zela eta dana, orduen urte zaila. Eta usta pasadan astian batez ere Hondarrabi zuria batu gendun, aste honetan Hondarrabi zerratia partzela batzuk batiko dugu, eta gero paroi bat egingo dugu, beste 4 edo 5 egunekoa, eta gainontzeko matxa hori urri aldera batuko dugu. Mahastiko lanak ezinbestekoak dira mahatxona lortzeko. Lan asko egin behar izan dugu maztian, batez beho eskulan lan asko, hostoak kentzen, gero despunteak egiten, poda gairaian bebai, dena eskuz egiten dugu, eta orain, mahatz bilketa bebai, gure kasuan dena eskuz, ez? Kristolako maldak dekoguz gainera, leku batxutan 130 inklinazioa hartzen daben maztiak dekoguz, eta horrek egiten du mekanizazio aldetik zaila izatea eta eskulan asko egin behar izatea. Hondarribi beltz parietatea desagertzen ari zen, baina urteetako lanari esker txertakak berreskuratu eta biderkatu egin dira. Lur sail honetan dugu egindako lan handiaren froga. Gure helburua Hondarrabi beltza barietatea berreskuratzea zen, eta 2017 garren urtean txertatu genuen Hondarrabi zuri partzela batean txertatu genuen Hondarrabi beltza, eta baliatu ginen diputazioak egin zuen ikerketa bategatik, ez? Klon desberdinak landatu ditugu, 8 klon desberdin Hondarrabi beltzarenak, eta pizkanaka hori ilun ardoa garatzen joan gara, 2022 da merkatuan dagoeneko, eta pizkanaka hori kalitatea areagotuz, eta apurka baditu bere fanak, esan genezake, batez esportaziora bideratzen dugun ardoa da, eta helburua pizkanaka volumen hori areagotzea izango zen. Bizkaiko txakolina sektore modernoa da gaur egun, baina ez dio tradizioari uko egin, ez da lurraldean hain errotuta dagoen bere balio kulturalari ere. Jatorri izeneko txakolindegiak, kontseilu arautzailea, euskal administrazioak, teknikariak eta elkarteak bikaintasunera eramaten ari dira txakolina. Hala ere, garrantzitsua da baserri askotan egindako lana nabarmentzea, gure barietatei eutsi baitiete, etekin handirik atera ezarren. 18 urte daroaguz proiektu egaz, eta beti eskertzen dugu, ez? Batez be, 20. hamarkada hasieratik, 80ko hamarkada, 80ko hamarkada da, txakolina bizi mantendu zuten familia horiei, eskerrak eman, ez? Eurek izen ziren txakolinaren kultura bizirik mantendu zutena, eta horregatik gure moduko proiektuek jaio dire, ez? Jose Ramonekin batera upategira jo dugu. Handel batzuk beteta daude eta mugimendu handia ikusten da. Jose Ramonek handel batzuk aztertu ditu eta ikus daitekeenez hartzidura dagoeneko hasi da. Juanekin batera Uztaberriko lehen txakolina dastatu du. Bueno, Hondarrabi zuri? Hondarrabi zuria da 100%. Gaur bertan hartzitzen hasitako muztioa da. De hecho ya tiene. Egia esan ukitu aromatikoak baditu. Eta beratze karbonikoan ardoak musikaltasuna hartzen du. Belarrira hurbildu eta beratze karbonikoa txinpartaka entzungo duzu. Tiene azúcar. Azukrea du, azidotasun puntua du. Orain modu jarraikoan hartzitu behar du. Ez ustekorik gabe. Eta hemendik 2 astera lehen Gorka Izagirre izango dugu dastatzeko prest. Dispuesto a ser catado. Hilabete gutxi barru, Bizkaiko txakolin berriaz gozatzeko aukera izango dugu.
Kalitate bikaineko produktua da eta urtaldi bakoitzak aurrekoa gainditzen du. Lehortearen eta temperatura altuen ondorioak arintzeko, Arabako Foru Aldundiak €1,5 gehiago banatuko ditu nekazaritza sektorean. Aparteko laguntzak mota guztietako ekoizleei zuzenduko zaizkie, kanpaina berriaren zailtasunei errazago aurre egin diezaieten. Ekimenak lehen sektorearen egoera delikatuari erantzun nahi dio, nazioarteko merkatuaren egoera globalak eragina izan baitu sektore osoan. Alde batetik, ekoizpen kostuak nabarmen igo dira, eta bestetik, igoera hoiek, baliokatean eta elikagaien prezioan islatzeko zailtasun handiak daude. Jakitea eratu zenetik dagoeneko 15 urte igaro dira. Euskal sukaldaritza indartzeko helburuarekin sortua, sektorea eta hemengo produktuak, kalitatezkoak eta labeldunak sustatzen ditu. Hernaniko Oronaren egoitzan, diametro 200 kafetegiko sukaldean, Fede Patxak hartu gaitu. Bera da diametro 200 lokalaren arima, lantalde handi baten laguntzaz. Diametro 200 es... Diametro 200 Oronaren instalazioetan dugun kafetegia da. Hernanin dago eta izenak berak dioen moduan, kafetegian tokiko produktuekin lan egiten saiatzen gara. Baina ez soilik kafetegian, baizik eta Oronako jendearentzat eta bisitarientzat ematen dugun zerbitzuan ere bai. Beti saiatzen gara produktu ekologiko eta lokalekin lan egiten. Ahal dugun guztian diot, beti ezin delako, eta ez da prezio arrazoiengatik, banaketa kontuengatik baizik. Elikagai lokalak, ekologikoak, gertukoak eta artisauak erostea da beti gure helburua. Proiektu honek ezin hobeto irudikatzen du jakitearen filosofia. Kalitate honeko gertuko produktuen alde egiten dute. Hemen hornitzaileak ezinbestekoak dira jatetxe elkartuek egiten dituzten plateretan. Kontua, ez da sukaldaritza bakarrik defendatzea. Jakiteak sukaldaritzaren inguruko balio guztiak defendatzen ditu. Kultura, hizkuntza, ekoizleak, elikagaiak, balio guztiak. Ekoizpen tradizionalak aintzat hartu eta elikagaiak eta artisau ekoizpenak errespetatzen ditugu. Horixe bilatzen da jakitea elkartean. Sukalde baten, elikagai baten, gure kulturaren inguruan dagoen guztia baloratzen dugu. Gaur Federekin batera, bi hornitzaile bisitatzera joan gara. Karabeleko lursaila Hernanin dago. Nekazaritza ekologikoan finka esperimentala aitzindari bat da eta enplegu zentro berezi gisa kalifikaturik dago. Karabelekok berduraz eta barazkiz hornitzen du diametro 200. Baratze zaintza ekologikoaren kultura eta kontsumoa bultzatzeaz gain, buru osasun arazoak dituzten pertsonak gizarteratzen eta laneratzen laguntzen du. Ekoizleen eta sukaldarien arteko tratua gertukoa eta egunerokoa da. Bien artean ezarritako lokarria, bi alderdietarako da onuragarria. Karabeleko da nekazaritza ekologikoko elkarte bat, irabazia asmorik gabekua, eta baita ere enplegu zentro berezilegea 2008tik. Gure lana da, ortoterapia bidez, buru osasuneko arazo dituzten pertsonan inserzioa bultzatzea, eta bestaldetik nekazaritza ekologikoen ingurun, nekazaritza ekologiko bultzau eta baita sensibilizazioa itie gizartien. Momentu honetan, 5 hektarea ditugu aire librien, eta 3.500 metro karratu invernaderotan. Eta hortiken 600 metro karratu die mintegilen. Mintegilen gure landare propio egiten saiatzea, ze askotan arazuek izate ditugu guk behar ditugun aldagaiek eta guk behar ditugun barazkiek ekologikoen aurkitzen. Eta gaina da lan bat, inserzioeko eta ondo etortzaiguna.
Komertzializazioko bide desberdinak ditugu. Bata da, Hernanin gure etxaldien bertan minteginen onduen dakeu denda, gero dakeu konsumo talde bat, momentu honetan 200 lagun inguruko, eta gero jatetxe eta denda eta ditugu banaketak. Saiatzeka produktue aldan kalidade honenekue izaten, eta aldan bariauena. Amaiak eta Fedek lankidetza mota horren abantailak baloratu dituzte. Salmenta zuzenakin lortze duna da, bat elkar ezagutzia. Ekoizliek ezagutaraztie gure munduen, lehenengo sektori eta baratzako errealidadie, eta baita ere guk kontsumitzaileen errealidadie. Salmenta zuzena izien gauzaik honenetako da baita ere, prezioe guk eta kontsumitzaileen artean adostu ite deula, eta orduan bitartekarik ez dago. Orduan horri esker nik uste lortze dela bizirautia. La parte que viene después de Ekoizlea ezagutu ondoren, produktua ezagutzea da hurrengo urratsa. Nolako zailtasunak dituen, nola elaboratzen den, nola landu eta nola biltzen den, edo nola jezten den. Elikagai jakin baten prozesu osoa alegia. Guri sukaldarioi iristen zaigun elikagaia dagoeneko etiketatuta eta eraldatuta iristen zaigu askotan. Zenbaitetan kontsumitzeko prestere iristen zaigu. Eta ez dakiguatzean nolako lana dagoen. Fedek bisitekin jarraitu du eta Hernanitik Olaberriko Errekalde auzora abiatu da. Etxeberrigoiko baserrian, Judit eta Aitor gazteek Montebeliard arrazako behi etxalde bat gobernatzen dute. Oso abere menditarrak dira. Juditek eta Aitorrek abereak larrera atera dituzte ia egun osorako. Proteinatan aberatsa den esnearekin gazta ekologikoak egiten dituzte eta 4 lanpostu sortu dituzte. Txindoki mendiaren aurrean, animalien egoera zoragarriari eta belardietan bazkatzearen onurei begira jarri dira. Gero, baserrira itzulita, Juditek gazta egiteko beste saio bati ekin dio. Gazta mota ezberdinak egiten ditugu, bat pasta prentsatua, erdi ondu eta pasta egosia, elaborazio batzuk udaberrian, eta gero horretaz aparte, mami biguineko gazta bat ere egiten dugu, gazta laktikoa, mamitze laktikoa, gazta urdina, gazta freskoa, gaztan bera eta gazta krema ere bai. Jakitea jatetxeak erakusleio ezin hobeak dira baserri askotan egiten diren produktuak ezagutzera emateko. Modelo oso interesgarri bat, ze askotan restaurazioan volumen handiak behar izaten dira, eta produktore txikiok banaka ezin izaten dugu erantzunez. Eta era honetan, aukera ematen du produktorek antolatzeko, berak oronak dauzkan beharrak asetzeko. Orduan, harreman zuzena izaten da, edozein gauza gertatzen baldin bada aukera daukagu soluzionatzeko oso errez, tratua oso zuzena delako, prezioa eta kalitatea ere oso ona izan daiteke, bai beraientzako, bai guretzako. Landa eremua oso zabala da, eta askotan ematen du horrela dela, baina horrela izateko hor lan egingo duten pertsonak behar dira, eta horren landa eremuaren potentzialidaderik importantena da elikagaiak sortzea. Eta horretarako baserritarrak edo nekazariak beharrezkoak dira. Zenbat eta gertu izan produzio hori, efizienteagoa da. Zenbat eta dimensio gizan eurriko izan, kalidade hobea izango da. Orduan behar deguna da landa eremu zabal hontan baserri edo nekazari tamaina neurrikok izatea, hemen bizigian guztiok elikagaiak izan alizateko, kalitatezkoak eta prezio gainera duinean. Diametro 200 jatetxeko sukaldean lan jarduera hasita dago.
tokiko produktuekin egindako nazioarteko sukaldaritza da. Hemen ikusi ditugun elikagaiekin egiten dugu lan. Diametro 200 nazioarteko sukaldaritza lantzen dugu, baina tokiko produktuak erabiliz. Euskal errezeta tradizionalak egiten ditugu tokiko artisau eta produktu ekologikoekin. Hemen urte osoan pertsona berberei ematen diegu jaten. Beraz, ezin gara sukaldaritza estilo bakar batean oinarritu. Gure estiloa zabaldu egin dugu, baina tokiko eta artisau produktuetan oinarrituta. Jakitea elkarte bat baino askoz gehiago da. Gure ekoizleak, gure natura, gure kultura tradizionala eta Euskadiko jatetxe txikiak defendatzeko tresna ezin hobea da. Euskadiko landa eremuetan biztanleria finkatzea gizarte osoaren kezka eta premia handietakoa da. Hori lortzeko, nekazaritza eta abeltzaintza jarduera funtsezkoa da, baina baita udalerri txikietan zerbitzuak izatea ere. Administrazioak azpiegiturez edota autobusez arduratzen badira ere, enpresak eta negozioak beharrezkoak dira. Zorionez, Euskadin baditugu gizon eta emakume ekintzaileak landa eremuetan aurrera egitea erabaki dutenak. Leire Iparragirre jatorri Zarabako mendialdekoa da eta kanpoan bizi izan bada ere, duela 14 urte erabaki zuen bere herrira itzultzea, kanpezura. Nire aita hemengoa da, nire ama Lagranekoa, eta uda guztiak hemen pasatzen genituen, asteburutan ere etortzen ginen, nire aitona eta nire amonarekin egotera, nire familiarekin egotera, eta azkenean aukera sortu zenean eta erabaki behar genuenean nora joan, hemen etortzea hori amets bat izan zen niretzat eta hemengo kalitatea ez dago inon. Leire Gasteizen ari zen lanean eta iazko azaroan bere lan bizitzari buelta ematea erabaki zuen. Eta Leire Ipar ireki zuen paper artikuluak eta liburuak saltzen dituen denda. Ilustratzailea ere bada eta bere lanak erakutsi eta merkaturatu egiten ditu. Leireren negozioa toki garapenean herritarrak eurak inplikatzen diren herri bateko negozioa da. Ilustrazio estudio eta denda, Leire Ipar deitzen da, eta eskaintzen ditudan produktuak dira eskolako materiala, liburu denda ere, nagusientzat eta umeentzat, joku didaktikoak, eta gero nire lanlekua daukat hemen, ilustrazioak egiten ditut eta diseinuak marrazten ditut, eta nire laminak eta nire lana eskaintzen dut salmenta moduan eta erakusketa moduan. Proiektu familiarra egiteko erabaki hartu genuenean, pentsatu genuen herrira etortzea. Azkenean hemen dauzkagu gure sustraiak eta hau da ondo sentiarazten gaituena. Orduan, hau erosteko aukera egon zen eta sartu nintzen eta hemen lan egitea eta hemen egotea herriarekin oso bentaja handia da. Azkenean familiarekin egotea laguntzen dizu eta denbora gehiago eta herriarentzat lan egitea ere aukera oso ona da. Ekitea ez da inoiz lan erraza, baina landa inguruan ekiteak konpromiso handiagoa eskatzen du. Aziren, eskualdeko landagarapeneko elkartearen, udalaren eta kanpezuko biztanleen babesa funtsezkoa izan da. Landagarapenerako elkartetik izki da hemen mendialdean dagoen elkartea, eta hortik Kristinak lagundu digu asko
hori proiektuaren norabidea bilatzen, ze laguntza behar ditugun eta nola egin behar dugun laguntza horiek lortzeko. Eta, bueno, ja hortik hasira bidali ziguten eta hasitik ere asko lagundu digute, asesorea eduki dugu enpresa plana egiteko eta ze aukera izango genituen bilatzeko eta nondik nora joango ginen pixkat jakiteko. Leirek arte ederrak ikasi zituen eta lokal honetan garatzen du berak aukeratu duen jarduera, ilustrazioa. Leireren marrazkien motiboak ugariak dira, baina eskualdeko floran eta faunan inspirazioa handia aurkitu du. Arte ederrak ikasi nituen Leioan, eta gero diseinatzaile bezala ibili naiz lanean, eta urteen buruan bilatzen egon naiz nire estiloa eta nire marrasteko era. Nik marrasteko erabiltzen ditut ere hemengo landareak eta hemengo animaliak, eta orain 3 txoritxo egiten ari naiz, hau da Pico Mediano du izena, eta hemen Izki Parke Naturalean dagoena da, eta hori, nahasten dut pixkat naturaren elementuekin. Aurtengo martxoan, Leirek Ximenetxe izeneko turismo etxebizitza zabaldu zuen bere lokalean. Ostatu eroso honek logela zabal eta argitxu bat du goialdean eta egongela eta sukaldea behealdean. Kanpezu eta inguruak bisitatu ondoren atseden hartzeko leku aproposa da. Ximenetxe da ilustrazio estudioko eta dendako goiko partea, bi pisu dauzka eta 3 pertsonentzako egina dago, eta leku oso lasaia eta polita da. Jasotzen ari garen bezeroen perfila da, gehien bat bikoteak dira, etortzen direla esperientzia bizitzera herrira, zonaldea ezagutzera, eta gero ere dago jendea bizikletaz edo ibiltzen datorrena eta gure etxera dator deskantzatzera. Arabako mendialdeak inguruko produktuetan oinarrituriko gastronomia aberatsa eta paisaia zoragarriak ditu, besteak beste Izkiko Parke ederra, eta baditu kultura adierazpen ugari ere bai. Ximenetxe txangoak egiteko abiapuntu ezin hobea da. Ximenetxe dago kanpesun kokatua, Arabako mendialdean, eta Arabako mendialdeak dauzkan puntu garrantzitsuenetarikoa da bere natura, bere mendiak. Izkiko Parke Naturala dago, gero mendietan egin daiteke bizikletaz ibiltzera etorri, dago Bia Berdea, BTT bideak ere daude, Ignaziotar bidea ere pasatzen da kanpezutik, daude gauza asko egiteko naturan eta naturaz gozatzeko. Eta gero kanpezun daukagun eskaintza gastronomikoa ere zabala eta garrantzitsua da. Leirek landa ingurune batean 3 negozio jarri ditu martxan. Beste ekintzaile askorekin batera, Euskadiko herri txikiak biziberritzeko adibide bikaina da.